gugandik urrundu zaikelako. Rebelde izatea, ez delako delitu. Hotza, irainak eta mehatuak lehen pertsonen ezagutarazi dizkizuetelako. Usteun gauetan zuritu bat edakabe geratzen delako. Terrorista izendatu zaituzetelako. Gure txiste txarrek ez dutelako zuen irria hori hartu. Gaixo zabere guztio etxeko zukotuan egoteko eskubia duzuelako. Unibertsitateko protexek ere faltan botatzen zaituztetelako. Ez delako zilegi kondena eta erdi betearaztea. Gazteak garelako. Kasiletan faltan botatzen zaituztetelako.